izan dela guretzako kriston indarra eman digun historia bat, hemen ez dela kontua bukatzen, esan dugu etorkizunera begira epaiketa mordoa datozela, hor daukagu Barainaingo gazteen kasua Supremoan jabista jarri dietela, eta hemen ez dela zer amaitzen. Gaur eta egun hauetan hemen aletxo bat jarri diogu eskubide zibil eta politikon aldeko borrokari, herri harresia eraikitze bidean pausoak eman ditugu, baina aurrera jarraitu behar dugu. Pausoak eman behar dira, desobedientziaren pausoak, desobedientzia zibilaren pausoak eman behar dira, eta azkenean herriaren hitza eta erabakia errespetatua izan dadin, esan bezala pausoak eman behar dira eta aurrera jarraitu behar da, hau ez delako hemen bukatzen, ez? Desobedientzia zibilaren jarrera hartu dugu, erresistentziarena, eta espero dugu honek zehozertarako balio izatea, eta urrengoak datozenak benetan posible izatea guzti hau gelditzea, eta benetan gazte gehiago eta euskaldun gehiago espetxeratuak ez izatea. Pikatu dugun bezala behin da berriro eredua zuez zerate, eredua herria da, eta besterik gabe eskerrak ematen guztiei, orduak eta orduak propaganda jartzen, mus partida jokatzen, aportazio desberdinak egiten, pasatu ez zuten familia, laguna, bikote, militante guztioi, eta besterik gabe eskerrik asko hemen ez da bukatzen, gu gure militantzia oso harro gaude, eta horrela jungo gara kartzelera. Eskerrik asko guztioi. Gora Euskal Gazteria! Gora! Maite zaituztegu!